Euskarazko bertsioa kaleratu du Filmin plataformak. Euskarazko edukiak streaming bidez ikusteko aukera ematen duen lehen plataforma da. Filmin euskaraz sortzea aurrera paso garrantzitsua da ikusentzunezkoentzat, Euskal Herriko ikusentzunezkoen arloan, izan ere gaur egun kontsumo joerak gero eta gehiago halako plataformak kontsumitzera eramaten du jendea, eta datuek diotenez Euskal Herrian etxeetatik 10-tik 4 edo horrelako zerbitzuak erabiltzen dituzte, Netflix, HBO, Amazon, eta Filmin da plataforma horietako bat, eta Filminen barruan izatea kanal bat euskarazko edukiekin garrantzitsua da euskarazko ikusentzunezkoentzat eta euskararentzat ere. Eusko Legebiltzarrean Bilduk egin zuen galdera bat Eusko Jaurlaritzari Filminek egin zuen proposamen baten inguruan, eta erantzun dutenez bada plataforma bat liburutegia, eta hor badago aukera ikusentzunezkoak ikusteko gainera doain, baina plataforma horrek ez du zabalpen handirik eta jende oso gutxik erabiltzen du. Ondo litzateke ez bakarrik plataformani begira, baizik eta Eusko Jaurlaritzaren ikusentzunezko estrategia aurreragoko urteetara begira, izatea bintzat beste modu batekoa eta bideratzea plataformak euskarazko edukiekin ikusleen beharretara. Esate baterako, gaur egun ere EITB nahieраnek baditu aukeran zenbait film ikusteko, filmak eta dokumentalak, baina jende asko, hartzaile asko kexu da plataforma horrek ez ditulako aukerak eskaintzen modu honean edukiak ikusteko. Kontua da, ez da gehiago plataforma bat ala bestea izan, baizik eta euskarazko produkzioa gehiago izatea eta gero bide ezberdinetatik eskaintzea eta dauden plataformetan ere zabaltzea, jendea dagoen tokietara jotea. Euskal Herrian gaztelaniazko ikusentzunezkoak zinema eta telesailak ikustea ohituta jendea, iparraldean ere Frantziakoak, eta gero Euskal Telebistak ere azkeneko urteetan ez du asko bideratu fikzioa euskaraz ikus dadin. Aurreko astean esate baterako ETB-bin gaztelaniaz emititu ziren 9 film eta euskaraz bakar bat ere etzan emititu. Plataforma bat izatea baino askoz garrantzitsuagoa dela momentu honetan laguntzak ere bideratzea euskaraz gehiago ekoiztera. 2020 urte honetan estreinatu den fikziozko telesail bakarra Kanaldudek egin duen tantaka da. Oraindik Euskal Telebistak ez du estreinatu alerik, abenduan bai izan zen iesaldia, baina horren aurretik 3 urte eta erdi pasatu ziren euskarazko telesailik estreinatu gabe. Esan dezakegu herri txikia garela eta gure hizkuntzak dituen arazoak arlo ezberdinetan ikusten direla, ikusentzunezkoetan ere bai. Eta plataformak erraldoiak dira gaur egun, kontsumoaren erraldoiak bihurtzen ari dira eta jende askok eta asko kontsumitzen dituzte Netflix, Amazon, HBO hauen telesailak aurrekontu handiak dituzten proiektu horiek. Kontua da, Euskal Herrian bideratzen diru laguntza publikoak eta ekimen pribatuak bideratzen baldin badira euskarazko fikzioak eta telesailak egiteko, gero egin beharko litzateke lan bat horiek zabalpena izateko eta ez hainbeste El Conquistador del Pacífico edo El Conquistador del Caribe bezalako saioen promozioa egiteko, baizik eta bestelako euskarazko fikzioek izan dezaten promozio eta zabalpen duin bat jendearengana iristeko.